Zuen ordua, heldu da. Ebazak, behingoan amaitu dira jada. Bada, zeharka ezazue, aro berri honen ataria. Eta benetako askatasunari ongi etorri eman. Izan zaitezte libre, aske eta gazte. Denboraren erlojuari irmoki eskutik heldu, horratzen zurrumurroei erreparatu barik. Hemendik aurrera, zuek, besterik ez. Baina ez izan beldurrik, zentzu askotan gu nagusiok, baino askoz ausartagoak baitzaren. Honena opa dizuegu, izan ere, 6 urte zoragarri oparitu dizkiguzue. Memoriaren arrakaletan gordeko ditugun oroimenak izango dira, zeuek geuri irakatzitakoak. Bai, urte hauetan, sarritan irakasle izan zaituztegu. Arreta eskainiz gero, egunero irakasten diguzuelako zerbait. Zuek gabe, ez gara deus. Bitartean, inguruko aisegardenak bere izara finarekin estan zaitzatela. Ez dezazuen hotzik sentitu, beldurrik izan, idazteke dituzuen milaka istorio propioetan. Inoiz galdurik sentitzen bazarete, bizitzak ematen dituen jirabiretan aurki dezazuela beti etzerako bidea, kaleak, familia eta lagunak lagun, laguntasunaren etorbidea. Errebeldeak, utopikoak, gamuzinoak, izan zaiteztela bai. Eta zuen ametzek zuengana hurbil gaitzatera irakasleoi sekula ahaztu ez dakigun, geure lanari zeuek zentzua ematen diozuela. Adiorik ez neskamutilok, gero arte besterik ez. Eso azte inora, heldu berri zarete, bizi bizitza, abibaztek.